Haupa, ongi etorri klase honetara, eta klase honetan egingo duguna izango da erakutsi zelan egiten den programa bat Pythonen zenbaki erreal baten errokarratua kalkulatzen duena. Lehenengoz, egingo dugun lehenengo gauza zera izango da idatzi komentarioren bat azaltzen zer den programak egiten duena. Benetan, programak orain idatziko duguna ez du ezertarako erabiliko. Benetan, informazio hori da programatzailearen txat, edo programadorearen txat. Imaginatzen denbora luze barru programa hori hartu behar duela eta aldaketak egin beharko dituela. Orduan, hasieran eta programan zehar azaltzen dugun zer egiten ari garen, orduan hobeto ulertuko dugu programa hori denbora luze baten ondoren aldaketaren bat egin behar baldin badugu. Eta programa horiek, komentario horiek bati beti hasten dira euskeraz tragola deitzen denarekin edo ingelesez hash elementuarekin. Orduan, elementu hori da hau. Eta jarriko dugu komentario bat. Programa honek eskatzen dio erabiltzaileari zenbaki bat eta zenbaki horren errokarretua kalkulatuko du. Orduan, programak orain ikusiko dugun bezala bakarrik hori idatzi eta programak ez du ezer egingo. Zaiatuko gara ejekutatzen programa, run module gordeko dugu programa eta nola aldez aurretik egina neukan esango dit hau, jarriko dut errokarretua izena bezala eta esango diot gordetzeko. Existitzen da aldea aurretik eta esaten diot aldaketa egiteko. Ikus dezakezuenez, hemen programa ejecutatu egin da, baina programa ez dukak zer barruan egiteko. Hori dira komentarioa eta komentarioak ez dira ejecutatzen bakarri da informazioa programadorearen txat. Orduan, orain bai, hasiko garela benetako programa egiten. Zer gertatzen da? Gertatzen dena, hau da, Python programazio lenguaiaren barruan bakarrik daude oinarrizko eragiketa batzuk. Beste eragiketa komplikatuagoak edo hor Pythonen barruan ez daudenak egin nahi baldin baditugu, kanpo liburutegiak deitu behar ditugu, kanpo fitxategiak. Eta kasu honetan hori egin beharko dugu. Ze errokarretua ez dago sartuta Pythonen barruan. Orduan deituko dugu kanpoan dagoen liburutegi bat eta liburutegi hori deitzen da math. Orduan jarriko dugu import math. Eta holan egiten duguna da importatu informazio hori gure programan erabili ahal izateko. Eta orain egingo duguna honako hau izango da. Egingo duguna izango da idatzi eskatu erabiltzaileari datua sartzeko. Orduan, datua 0 bat lehenengo datua. Eta bakarra kasu honetan. Eta jarriko dugu dakizuenez input eta hemen zenbaki erreal bat mesedez. Jarriko dugu holan eta utziko dugu txune bat gero irtera ondo geratzeko. Zer gertatzen da? Input instrukzioarekin egiten duguna da hartu teklatuaren bidez informazioa. Baina informazio hori gordetzen da kate bat bezala, karaktereen kate bat bezala, ez zenbaki moduan. Orduan, guk sartutakoa zenbaki moduan sartu nahi baldin badugu,
egin beharko duguna izango da, posible baldin bada sartutako hori eraldatu eta bihurtu zenbakia. Kasu honetan hori egin posible, bueno, hori egingo da, hau eginez jarriko dugu zenbakia dela berdin, eta kasu honetan nola nahi dugun zenbakia reala den float eta datua 0 bat. Posible baldin bada kate hori zenbaki bihurtzea egingo du. Eta bestela, gero ikusiko dugunez, emango digu, esartzen baldin badugu gauza bat zenbakia ez dena, ez da posible zenbakia bihurtu, eta orduan errore mezu bat argitaratuko du. Bueno, hau eukita, orain guia bakarrik, badaukagu zenbaki hartuta, kalkulatu dugu, nahi dugu zenbaki horren errokarratua. Horretarako zer egin behar dugu, jarriko dugu. Emaitza, eta honekin, ordenagailuaren memorian, gordetzen dugu leku bat, non, irekitzen dugu leku bat, non gordeko den, egindako kalkula, egingo dugun kalkula. Eta zelan egiten dugu errokarratua deitzeko, nola, dakigu math liburutegian dagoena, idatziko dugu math. Eta math liburutegi horretan daude kalkulu pilo, ora gertzen diren guztiak. Baino haien artean, guk nahi duguna da errokarratua. Ingelesez SQRT, square root, hemen daukaguna. Idatz dezakegu zuzen edo emetik aukeratu. Eta orduan, orain egingo duguna izango da, parentesi artean jarri guk zeinen errokarratua kalkulatu nahi dugu, pues zenbakia aldagaiarena. Orduan adierazpen honek egingo zuen kalkulua, baina guk ikusi nahi baldin badugu zen den emaitza, bakarrik egin beharko genuke izango zen print, eta inprimatuko dugu era honetan. Zenbakiaren jarriko dugu lan F, ze sartuko dugu zenbaki bat, itxoin F, zenbakiaren errokarratua F da. Eta zer egingo dugu, euneko F hoiek aldatuko dira holan idaztean dagozkion balioengatik, dagozkien balioengatik. Kasu honetan izango da alde batetik zenbakia eta bestaldetik emaitza. Zabalduko dut apur bet gehiago leio hau ikusteko egin duguna, eta badaukagu gure programa. Orduan egingo duguna izango da exekutatu, ikusteko momentuz ondo funtzionatzen duela. Orduan, egingo duguna, ikus dezakezunez, programak eskatzen digu zenbaki real bat mesedez. Jarriko dugu 45. Eta orduan esaten digu 45 zenbakiaren errokarratua 6,7 da. Imagina zazue, guk ez dugula nahi hainbeste amartarra gertzea. Normalki, kalkulu ohikoak egiteko bertarrekin nahikoa da. Orduan, bat aukera aldaketa txiki bat egiteko hemen puntu bi jarriz. Horrek zer esan nahi du? Bakarrik, zenbaki amartarri izan da, bi amartar erakutsiko direla. Eta beharrezkoa baldin bada, emaitza borobilduko dela. Orduan, hemen daiko guna da puntu bi. Ejekutatuko dugu programa berriro. Nola aldaketa egin dugun esango digu berriro, aldaketan gorde behar direla esaten dugula baietz, eta berriro kalkulatuko dugu 45 zenbakiaren errokarratua. Eta ikus dezakezuenez, zenbaki horren errokarratua da 6,7 bat. Konparatzen baldin badugu goiko emaitzarekin, ikusten dugu borobildu egin dala
Nola 0 eta gero daukagun zenbakia 5 baino handiagoa edo berdina den, pues orduan jarri da bat borobiltzeko emaitza. Pentsa dezakegu programa hau guztiz programa borobila bat dela, osea guztiz ondo dagoela, ez dagoela inolako akatsik, baina bai daudela arazoak programa honekin. Alde batetik, imagina zazue, ejecutatuko dugu berriro, sartzen dugun datua ez dela zenbaki bat, okertu egin garelako, ze benetan, a ber, ejecutatuko dugu ikusteko ondo, zenbakia real bat mesedez. Eta imagina zazu, erabiltzaia despistatu egin dela, edo okertu dela tekla sakatzean, eta jartzen digu ka, edo kaizo. Zer gertatuko da? Claro, esaten digu, kontuz, ze instrukzio honetan, saiatzen ari naiz, datu zero bat dela kaizo zenbakia bihurtzen. Eta ez da posible. Claro, 45 sartzean 45 bihur dezakegu zenbakia. Baina kasu honetan hori ezin da egin. Horrezegatik ateratzen zaigu emaitza hori, akats mezu hori. Eta hori izango da gero beranduago zuzentzen ikasiko duguna. Ze programa bat ezin da bukatu errore mezu bat emonez. Eta bestaldetik badago beste arazo bat. Imagina ezazue ejecutatzen dugula programa eta programa ejecutatzean sartzen dugula zenbaki negatibo bat. Guztiok dakigu errokarratu baten zenbaki negatiboa ez dela existitzen. Bueno, existitzen da, baino ez da zenbaki real bat. Orduan, jarriko dugu minus 45. Zer gertatuko da? Nola errokarratua zenbaki bat negatibo baten ez da existitzen? Berriro, esaten digu horbean value error math domain error. Zergatik, azken finean saiatzen ari dalako zenbakiaren errokarratu egiten, baina zenbakia da negatiboa, ordan hori ezin da egin, edo programa honek horrela ez daki egiten. Eta orduan programa honek dituen arazoak zuzendu beharko ditugu, baina hori urrengo bideoan egingo dugu. Momentuz, bideo honetan nahikoa da. Urrengo bideora arte.